labur bilduz nik uste dut oso ideia ona izan zela, esperientzia garrantzitsua, tamalez itxi egin zuten, pentsa ezagun, zein fetxetan ari garen, ez? Leku irekia, autogestionatua, beraz, jente askorentzat, esperientzia astu ezina, eta nik uste lagun asko eta ez dakizar bartan egin dira. Astean zehar, besta itordu bat zeiretatik sortzi eta aste buruetan bagisa, goiz da arratzaldez. Eta ze ekintza, pero, beharren arabera, onditzen joan zen, gelak eta dana utzik ebatzen, eban ez, nire nahi edino, baimenez edo baimenik gabe, hartzen joan ginen. Gelatxo bat hemen, gelatxo batan, bestean, ez da, onditzen. Eta gero, joku pila eguazen, orduan jentia jaten zen, normal, pinpona ere bai, orduan, ze gauza egiten, alderdi hortatik, txapelketa gisa profesionalak egiten genituen, baina ez dakizara, txapelketa, pinpon txapelketak, alako gauzak. Bestalde batetik, mendiko irteerak. Udan, egon aldi, panaldi ezan da, izpasterrera, hanbazarri bat hartu, eta euro joan, eta egaten zian, eta ni behin joan nintzen, amaieran, Durangotik, behiroke ja zapatu edo bueltatu behar zian egunian, Durangotik urten goizeko bostetan, oiz igo, jetxi, bidea hartu, markina aldera, aharamaitik, izpasterrera, oinez, eta heldu, etzon, eta autobus hartu eta etxea. Total, olakoak eta egiten ziren. Gero bestalde batetik itzaldiak. Teatro foruna. Teatro foruna zen, teatro irakurria. Teatro foruna, euren artien prestatuta. Zer gehiago. Pelikularen bat ero beste, eta oraintxe, pentsatzen hasten naz, eta nola demontrematen genituen pelikulak. Ze presneriarekin edo. Eta gero, taldeen batek, ez da gai bat edo jorratzen nahi bat zuen edo ez dakizar, gelatxo bat zuen, eta berta sexualitatea ez dakizar. Eta era bat irekisa. Gero ja jarri genuen, bertan ere festivalak eta jenteak egiten zuen, horra astarroan eta egiten ziren moduan konkursu bat egon. Entontzen ziren kanpotik eta bertako jentia ere, nik abestu, nik ez dakizar nik aletan. Klub juvenilian ere egiten genituen barruko jentiaz, nik ez dakizar nik aletan joan. Musika talde bat sortu, baina, gero ere, musika zan da, jarri gano, lehenengo goixan, eta goixan, saratak ez dakizar dakin hor, gero beko sortuen ere lortu genduen, abe aton du, da hori bai nire nahi ezaten du, ez dakik guztan, zek gaur egungo baldintzak, baldintzetan ez genuke zabalduko, ez da, inundik inora, ez dakik nola lortzen genituen baimenak, edo, arek ez zuen, ez irterarik, ez ventilaziorik, ez arazorik eta ez da izar kuadrilan artean eta ez du guen. Kuadrila bat onzan, pixkat bereziena edo, zalboztokoa, beste jatorri batekoek eta ziren, beraz, eta harreman gutxien zituztenak, eta horiekin egon zin, baina gero, esan dudanez, gero kuadrila bakoitzak edo talde batek, ez dakit, hobi bat edo nahi bat edo batzuen, leku bat izten genien. Hauen hobia boseu bezak. Orduan gimnasioan zeago bat jarri genionan eta antxe sartzen dituzten nire orduan. Eta behin, bertan, boseo saio bat ere antolatu genuen. Rinna eta dana ipini, eta azten gara eta nietan nire naia, beta bestean kontra. Eta azten gara, pum! Ematen diot bat sudurrean, sudurrean luzea, familia guea, eta odoletan, antxabea amitxu zen gure saioa. Nik 75 arte, hortxe iraun nuen, prorroga guztiak amaitxu ondoren, solda euskara joan behar izan. Eta hortartean, kluba itxi egin zuten.